Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan Oian Ezia eta Maria Salvarekin elkartu gara. Biak erizainak dira eta Ekuadorren egon ziren lanean. Ekuadorreko Errepublika Hego Amerikako ipar-mendebaldean aurkitzen den herrialdea da, Ozeano Barearen ertzean. Izena munduan duen kokapenaren deskripzioa da, Ekuatorean baitago. Guztira 14.000 biztanle ditu eta Quito da bere hiriburua. Bai, bueno, ni Maria naiz, Bilbotik nator, baina orain dela 6 urte, Iruñara etorri nintzen ikasketak egitera, erizaintza ikastera, eta hori, hemen bizi naiz 2011-tik, eta hemen nago oso ondo. Eta ni Berriozarkoa, eta hemen Iruñan egin dituen ikasketak, eta geroztik elkar ezagutzen dugu. Erizainak gara biak. Erizainak gara, eta hemen Iruñan ikasi genuen. Eta bertan ikusi ezagutu ginen. Bueno, ikasketak amaitu genituenean, pare bat master egin genituen elkarrekin, eta orain lanean gaude. Bai, hemen Iruñan ospitalean. Ospitalean, eta bueno, behin ikasketak amaitu genituenean, pixkat krisialdi egoera bizi izan genuen, ze ez genekien ondo zer egin behar genuen, eta hasieran sortu zitzaigun aukera edo nahia atzerrira lanera joateko. Baina zailtasun nahiko handiak aurkitu izan genituen, bertara joateko papeleo pila bat egin behar zirelako, eta orduan... Europatik kanpo atera nahi genuen, beste kultura batean egoteko eta beraien ez dakit... kulturaz aberasteko edo, baina ikusi genituen zeudela zailtasun pila bat gero konbalitazioak egiteko, titularekin, eta orduan pentsatu genuen kooperazioarena bazela oso aukera ona. Eta orduan hasi ginen bila, eta Ekuadorren zegoen Kataluniatik asoziazio bat Ekuadorren lan egiten zuela 2 hilabetez, eta orduan hasi ginen iraian edo horrela edo urrian beraiekin kontaktuan jartzen eta horrela, papeleo guztiak hasi ginen, eta gero otsailean joan egin. Bertara joan ginen. Eta bertan eman genituen 2 hilabete lanean. Betidanik nahi izan dugu hori, pixkat hemendik aldentzea eta beste lan modu batzuetaz aberastea eta horrela hori nahi genuen betidanik. Nire kasuan adibidez, erizaintzako ikasketak 4 urteak hemen genituenez, Erasmusaren falta edo hori, azkenean sumatu egin nuen, eta orduan nire kasuan adibidez esan nuen, atzerrera joango naiz lan egitera, Erasmusa ez dudan ez bizi, atzerrera joan, bertan lan egin, eta beste esperientza on bat, eta orduan udan hemen egin genuen lan, baina gero iraian lanik ez genuen ez eta horrela, hasi ginen dena mugitzen, eta horrela sortu zen ideia. Eta gainera iruditzen zitzaigun, erizain hobeagoak izateko ez, oso osagarri ona zela hemendikan irtetzea. Hori da, eta bertako baliabideak eta horrela, bai. Oso positiboa eta gainera beste proiektuak ditu goraen buruan, ze izan zen oso aberazgarria eta errepikatzeko guztiz. Bai, oso aberatza izan zen horrela esperientzia moduan eta asko ikasi genuen.
Bueno, Ekuador erabaki genuen, ze eskenean izan zen, AISI izan zen gure asoziazioa, eta beraiek Ekuadorren egiten zuten lan, eta erakunde hori gustatu izan zitzaigunez pila bat, Ekuadorrera joatea erabaki genuen. Eta behinan geundela, banatu gintuzten 4 talde ezberdinetan, eta talde horietako bakoitzak egiten zuen lan eskualde ezberdinetan. Baina, hala eta guztiz ere mugitu ginen herrialde osotik. Bai, gure kasuan adibez, gure taldeak kostaldeko partetik lan egin zuen, gehien bat, 2016ko otsailean joan ginen, apirilera arte, eta hori, bertan gure taldea 10 pertsona osatuta zegoen, guztiak baginen erizainak, medikuak eta bazen farmazeutika bat ere, eta hori, gure taldeak hori kostaldetik mugitu egin zen gehien bat, baina hori Ekuadorre herrialdea horrela eman da izan genuen, ez? Bai. Prestakuntzak, lehenengo tituloaren konbalidazioak eta egin genituen. Bai, hori oso modu legal batean egin behar izan genuen, dena oso ofiziala, hori titulo konbalidaketa. Bai. Gero ja, hasi ginen, asoziazioak eskatzen zituen gure aldetik ere medikazio eta horrela lortzea, ahalik eta gehien, eta orduan medikazioa ere lortzen hasi ginen, gero beste aldetik ere txertoak jarri behar izan genituen, hori txerrira irtetzeko eta horrela. Zer gehiago? Eta hori, lan gehien eman ziguna izan zen farmakoak eta bilatzearena. Lortzen genituen farmakoiekin gero gu lan egin behar genuen. Orduan, gure erantzukizuna zen alik eta farmakorik gehienak bilatzea alik eta lan hobekiena egin ahal izateko. Haiek ere Farmamundirekin lan egiten dute eta orduan haiek, aizeren aldetik ere, maleta bat eman ziguten medikazioz beteta, baina alik eta gehien lortzeaz, gero eta hobeto, guretzako. Gu joan ginen elkarrekin, gero bertan geundela, konturatu ginen beste Barañengo neska bat zegoela, erdi ezaguna zena, baina beste talde batekin zegoen lanean, baina hemen Euskal Herritik 3 joan ginen, ez azkenean, baina lagunak gu biak bakarrik. Bai, joan baino lehen, Bartzelonan egon behar izan ginen asteburu bat, eta bertan hori ezagutu ginen, gutxi gora bera, 40 bolondresak edo horrela, eta azaldu egin ziguten, zelan egiten zuten haiek lan hor, zer egin barkego genuen, zelan antolatzen ziren eta horrela, eta orduan bertan ezagutu genuen, eta hori, kasualitate hutsa. Printzipioz ez. Oso denbora laburrerako joan ginen, eta... Bai, emozioz beteta gendenez, ez dakit, gogo izugarriak genituen, gainera hori, gubiak batera gindua zenez, azkenean ez da bakarrik joateko. Eta hori, asko bilatutako proiektua, orduan, hori, ez gogotsu joan ginen. Bai, asoziazioaren antolakuntza bada apur bat taldeka, orduan gure kasuan, hori, gure taldeak zeukan hor sozio bat aizerekin hitz egindakoa eta horrela, eta orduan berak eramaten zigun herrialde desberdinetara, iritxo edo herrialdezka txikitxoetara, eta berak bazen apur bat etxea bilatzen ziguna, baskaltzeko tokia bilatzen ziguna, eta horrela. Gu ez ginen ez zertaz, keskatu behar gu ara joaten ginen, eta esaten ziguten zuek egin behar duzuelo, eta hau da zuen baskaria, eta... Bai, eta alde horretatik oso eroso geunden, bai. Ekuador geografikoki oso aberatsa da, liluraturik geratu ginen, badago denetarik, badago
kostaldea, badago Amazonia, Ode Andeak, Galapar islak, Galapago islak, eta, bueno, bada oso aberatsa. Bai. Eta eguraldia oso ona da. Bai, baina, bueno, ere badaude desberdintasunak, ez? Adibidez, mendiko parteetan eta Bueno, bai. horrela askoz ere klima hotzagoa Hotzagoa, dago. egia da. Eta gero, kostaldean eta horrela, bezetasun pila dago. Beroa. Bai. Bai. Baina, bueno, Oso bueno, bai, eski oso altuera handia dauka herrialdeak eta orduan, hori, 3000 metrotan zaudenean, hotza eta kostaldean zaudenean, kriston, beroa, ezetasuna eta izerdia, ez? bai. Bueno, hiriburuetan, osea, Quito, Guayaquil eta badira hiri nahiko kaotikoak, ez? Jende handia bizi da hor, osea, jende pila bat bizi da hor, eta gero ja, kostaldeetan edo herritxo txikietan, badira etxeak hor nahiko bereiztuak, eta etxe horietan bizi dira familiako opuru handia, hori bai, baina ez daude oso poblatuak edo, ez? Bueno, hori, adibidez, hiriburuak edo horrela kenduta, ere badaude hiri handiak, adibidez, Empalmen egon ginen eta horrela, horiek badira ere, hiri handiak eta bertan, hori, jende asko bizi da, badira etxe altuak eta horrela ere, eraikin nahiko handiak eta horrela, baina hori, gero ateratzerakoan eta horrela, azkenean badira bideak landetan zehar, eta bertan badaude txabolak. Etxeak, txabolak edo... Bata eta bestearen artean badaude urrun, eta ez zitzaigun iruditu jente asko zegoela, ez? Ez. Desberdintasuna dago azkenean gure gizartean, gure gizartearen aldetik, eta beste beraien gizarteen artean. Azkenean, kultura ez dauka zerikusirik, nik uste hori Latinoamerikarekin horrela konparatuz, alde oso nabaria dagoela gure artean eta haien artean. Bai, euren bizimodua bada ezak lasaiagoa edo ritmo karibeño esaten dena, ez? Eraten genuen gu. Baina hori, badira oso alaiak, oso eskuzabalak, guztiz eskuzabalak, altzuten dena ematen ziguten, gu batzutan gaizki sentitzen ginen, ze esaten genuen oso txiroak dira, berez? Bueno, gu joan ginen tokitara, oso txiroak ziren eta altzuten guztia ematen ziguten, eta guk esaten genuen, ez dela beharrezkoa, badakigu zertara etorri garen, baina ez zitzegun ezer falta izan, eta hori, definitzeko, nire ustez, eskuzabalak. Bai, hori izango litzateke horrela hitz nagusia. Bai, adibidez, ezke bizimodua ez dauka zerikusirik. Hemen eramaten dugun rutina ez, eta beraien rutina nire ustez ez dauka zerikusirik. Lehen egon naiz komentatzen oianerekin, guri harritu gintuena izan zela, adibidez hortik ezin genuela paseotxoak eman eta horrela, gure kabuz eta horrela ezin ginen atera, azkenean lapurketa asko dago, violentzia eta horrela, eta orduan izan ziguten hori, guk neskak izan da, gazteak izan eta horrela, hiri handietan eta horrela, adibidez, bakarrik ez irtetzea eta horrela, eta hori hemen, hori ezke... Hori hemen ez da horren beste segurtasun falta nabaritzen. Eta bertan sentitu izan genuen, eta igual eman genuen aste oso bat, hoteletik atera izan gabe, ezin genuelako, ez ziguten usten. Eta autobusetan eta horrela, azkenean turismoa egin genuen ez eta horrela, azkenean beraien autobus normaletan eta horrela ere sartzen ginela egunero eta horrela, hori, somatzen zenuen, azkenean begiratzen zaituztela eta horrela, superarraro, ikusi genuena ere, Ekuador ez dela horrela hor herrialde hain turista eta hain turistikoa eta horrela, eta orduan, hori, somatzen genuen, ginela apur bat... Bai, jendeak ateratzen zituen gurekin argazkiak, ze zirudien ginela ez dakitzer, extraterrestreak edo. Eta autobusetan adibidez, behin bazilatu ziguten, eta esan zigutena, kontuz, Guayaquilera zoazte, kontuz, lapurtu bat zaituztetela. Eta hori, baina, bueno. Eta eramaten duten eguneroko bizitza ere ez da hemengoa, ez? Hemen lagunekin poteak hartzerako eta hori guztia bertan ez duzu ikusten, edo guk egon ginen tokietan eta horrela, ez zenuen hori bizi, ez? Horrela kuadrillak eta horrelako...
ideia. Badira familiarragoak. Bai. Igual. Bai. Bueno, azkenean denbora gitxi izan zen, bai, zure lagunak, eta badituzu, jona zotzo txikitsuak, eta hori, orduan, somatzen duzu. Bazkaria edo igual, ez? Azkenean genekien genekien zertara gindoa zen, baina hori, egunero arroza jatea, ez zen oso gure gustokoa, baina, bueno. Baina ez genuen faltan bota horrela, ez. Gauza handirik ez. Azkenean, joan ginenez talde batean, taldeka egiten genituen gauza guztiak eta horrela, orduan, ze ohitura gutxi bat izan genituen, ez dakit, ez zaizkit bururatzen. Hori... eske azkenean guk egiten genituen lan jardunaldi oso luzeak, eta orduan, egia esan da ez genuen denborarik astean zehar edo ere gauza handirik egiteko, orduan lan egiten genuen, bazkaldu, lan, eta gero dutxa, eta ahalba genuen garagardotxo batzuk hartzera joan, baina hori. Baina, ere, bilerak egiten genituen eguna bukatu baino lehen, zer falta izan zen, edo egunean zehar agertutako zailtasunak edo hori amankomunean jartzeko, erregistroak egin behar genituen egunero, eta orduan azkenean egun oso ematen genuen lanean. Bai. Eta gero, hori, libre izaten genituen 6 egun ipein edo horrela, 2 egun, eta orduan irteerak egiten genituen, eta bertan turismoa eta horrela egin genuen. Bai. Zaila ez. Oso, gure beraien partetik eta horrela ahalik eta errestasun handienak ematen dizkizu, eta orduan niri... Oso babestuta sentitu ginen, eta orduan ohitzea izan zen oso erraza, bai. Oso familian sentitu izan ginen, eta oso erraza egin zitzaigun ohitzea. Nik uste hango bizimodua nahiko zaila dela. Ez? Nik uste gutxirekin konformatzen direla eta hori, baina gero osasun aldetik batez ere eta hezkuntza, ezakit, zailtasunak dituztela gero euren bizitza aurrera eraman alizateko eta bizimodu ona eraman alizateko. Nik uste beraiek azkenean eguneroan bizi direla eta orduan egunean pentsatzen dutela, ez dutela aurrerako denporan edo horrela begiratzen. Orduan haiek hori pentsatu egiten duten gaur zer egin behar dut janaria lortzeko edo dirutxo apur bat izateko, eta orduan hori egunean bizi direla. Eta hemengo topikoak, ez dakit, bertan oso lasaiak direla, batxatxo ez bizi dutela guztiz, eski nik uste hori azkenean. Topiko hori baina gero ere ikusi genuen igual hemen badirudiela gu ez garela batere arrazistak, jende batzu, ez dela arrazista eta horrek esea, baina gero ikusi genuen jendeak hemen baduela Ekuadorreko pertsonekiko, ez dakit nola baiteko, mantentzen duela distantzia bat, ez? Ez daudela... Eta ez direla oso ondo onartuak. Azkenean gu hori, sentsazio hori hartu izan genuen, eta ara joan ginenean, badira oso pertsona onak, eta... Jatorrak, langileak, ez? Familiarrak, Bai. Eta gehien harritu ziguna, Niri adibidez, lehen esan dudan moduan, hori, segurtasun falta da hori, azkenean oso nabaria zen, eta hori adibidez kosta egin zitzaidan. Hori niretzat nahiko harrituta utzi ninduen, bai.
Eta niri ja ez dakit harritu hitza den edo ez, baina hori osasun partetik ikusi izan genuen jendea hil egiten dela ez jakintasunagatik edo rekurtso oso gutxi daudelako. Eta orduan ikusten genuen igual hemen jendea diabetes ondo kontrolatu batekin igual ez dela hiltzen, ez? Baina bertan ez dago rekursorik eta hil egiten zirela horregatik eta oso nahiko frustrantea zen guretzako ze ezen genuen ezer egin horrekin. Gure asoziazioaren helburua azkenean bazen egitea osasun hezkuntza, ez? Orduan joan ginen bertara, jende apur bat kontzientziatzen saiatzeko, azukrearen erabilera edo sexu gaixotasun kontagioak edo horrela, existitzen direla, ze metodo daude horiek ekiditzeko, hori elikadura eta horrelako garrantzia eta horrela, ere buruan sartu egin behar dutela, ze haiek olako gauzak eta horrela ez dakite. Hemen txiki-txikitatik badakigu kirola egin behar dugula, osasuntza delako, zen olako elikadura eraman behar dugun, sexu gaixotasunak transmititzeko daudela hainbat metodo eta horrela, eta haiek horrekiko ez dute hain familiarizazio hori. Eta orduan hori zen gure helburu nagusia, eta asoziazioarena bai. Nik uste geratu izan garela, jendearekin izan dugun harremanekin horrekin geratu gara, gero asko bidaiatu dugu eta zoragarria iruditu zaigu Ekuador, baina gehien bat, gero orain urte bat pasata, egindako lana eta jendearekiko harremanak. Ikasitakoa, oso esperientzia aberatsa izan da, bai. Batez ere rekurso falta handia dagoelako eta beraiek ahalik eta hobekien egiten dute, gu ez gara ez hobeagoak ez okerragoak, beraiekin alderatuta, baina hemen badituguela baliabide asko eta beraiek ez. Eta orduan, pentsa. Aurrerapen horiek ere somatu egiten ziren, adibidez, guk 10 ginen taldean, baina egunen batetan etorri egin ziren medikuren bat, eta bertako medikuren bat eta erizainen bat gurekin lan egitera eta kanpainan parte hartzera, eta ikusten genuen hori adibidez antibiotikoak errezetatzeko moduak eta horrela guztiz ezberdinak zirela, eta hori nik uste ere... Ez zuen zer ikusirik beraien lan egiteko modua eta gure egiteko modua. Nire ustez badira horren, atzean dagoen koska. Laneko... Hori ez genuen bizi, azkenean ez genuen ospital batean lan egin edo horrela, orduan talde horiek ez dakigu zelan funtzionatzen duten. Nik uste... Azkenean guk lan egiten genuen kalean. Kalean jartzen genituen mai batzuk, antolatzen genuen gure espazioa eta bertara etortzen zen jendea nahi zuena. Eta ospitaleetan ere ez ginen egon, noiz behinka edo batzutan jun behar izan ginen, igual pertsona bat oso larri ikusten genuen, hitz egiten genuen bertako jendearekin eta trasladatu egiten genuen ospitalera atentzio luzeago bat beharko zuelako edo. Baina gu orokorrean egiten genuen lan gure kabuz, gure kanpaina zen eta parte egiten genuen lan. Gu voluntarioak ginen eta hori, ordaintzen ziguten bere, bazkariekin eta lo egiteko tokiekin. Hori bada, aipatzeko beste gauza bat, bilatzen egon ginenean hori, bolondresa egiteko hainbat asoziazio edo ONG-ak eta horrela, azkenean ikusten genuena bazela, ordaindu egin bar genuela pila bat, guk haiekin lan egiteagatik, ezen bakarrik hegazkina baizik eta egunean zehar, janaria guk ordaindu bar genuen, lo egiteko lekuetan eta horrela lo egiteko lekuengatik ere ordaindu egin bar genuen. Eta gainera prezio handiak eta gu ikusten genuen hori bazela pixka zikina edo ez zitzaigun gustatzen horrek desprenditzen zuena, ez? Guri normala iruditzen zitzaigun hegazkina ordaindu bar izatea, eta
Gure papeleoak kapritxoak, eta dena hori bai. Baina ordaindu behar izatea erakundeari, ez, hori ez genuen normal ikusten, ze ez genekien ondo diru hori zertarazi joan, eta ez, eta aurkitzea, kosta egin zitzaigun, azkenean, hori aizerekin kontaktuan jarri ginen, eta hori, gure kabuz ordaindu behar izan genuen hegazkina, joan etorria, kanpainatik kanpo zeuden egun hoien irteerak eta hori guztiak ere gure kabuz, baina behintzat lo egiteko tokiak eta bazkariak zeuden hiru janariak edo hori, beraien kabuz ordaintzen zuten, Bueno, batez ere egin genuen lan, Ekuadorreko birekin, ez, mediku eta erizain batekin, eta gero Kubako beste mediku batekin. Etorrein zen egun batetan. Bai, zutenean etortzen ziren gu laguntzera, bereiek ere esagutze dituzte hobeto, bertako gaixoetasun propioak, ez? Ezakit, denge, txikunguia eta olakoak hemen ez ezagunak ditugunak, eta orduan gure ezagutza horren inguruan, zen nahiko murritza informatu ginen, eta hori, baina askoz gutxiago genekien. Eta azkenean, gure taldean adibidez, ginen gehienak oso gaztetxoak, orduan horrela ez genuen esperientzia profesional handia, orduan hori beraien laguntza ere, oso ondo etorri zitzaigun, bai. Oso ona izan zen. Beraiek gustoko dute pila bat, nik uste dantzatzea, abestea eta karaokeak gustoko dituzte pila bat, karaokeak badaude, edo non, ez? Bai. Osea, ni sekulan ez nintzen joan ere bizitza osoan karaoke batetara, eta Ekuadorren astero karaokera. Eta bai, gustoko dute pila bat hori familiarekin elkartzea eta dantzatzea, musika. Bai, ze kaleetan eta horrela, zeuden bere musika horrela, autobusetan eta horrela gindoa zela, ere sartzen zen jentea, musika jotzen zuen eta gero bai, reggaetoia eta reggaetoia pila bat. Bai. Bueno, kanpaina bitartean saiatzen ginen taldekoekin ere bidaiatzea, baina gero kanpaina behin amaitu zenean, Marritxu eta biok egin genuen bidaia gure kabuz. Bai, geratu izan ginen 10 egun geroago, eta gure kabuz egin genuen horrela turismo apur bat, eta ere joan ginen kanpaina hasi baino 5 egun edo horrela lehenago, eta ere gure kabuz egin genuen turismoa. Baina hori, kanpainen zehar eta bilabete horietan zehar, irteeratxoak eta horrela, taldeka egiten genituen bai. 10 joaten ginen, eta hori, bisietan eta hori, taldeka. Eske, egon ginen, ia guztietan, Galapago isleak izan ezik, dirurik ez genuelako arabi bateko, baina... Bai, hasi ginen bainoz eta holako herrialde, kostaldeko herrialdetxo batzuk ezagutzen, gero kanpaina hasi egin zen, eta orduan ezin ginen oso urrunera joan. Orduan hainbat mendi, sumendi eta horrela bizitatu egin genituen. Ginen hande partean, gero sumendiak ikusi genituen, Amazonia, kostaldea, pixka denetarik ikusi genuen. Eske ez dauka zer ikusirik gaibez, jendea, kostaldeko jendea bazen asko zirekiagoa, asko salaiagoa, ez? Eta handeetan eta bizi zena asko erreserbatuagoa, ez? Eske desberdintasun nahikotxo, punta batetik bestera eta... Gainera, hori, handeetan eta horrela bizi zen populazio asko ere txikiagoa zen, eta orduan nik uste hori ere azkenean bizimoduan eta horrela ez daukala zer ikusirik. Hori kostaldean eta holan ikusten zen, hori jente gehiago mugitzen, agian ere turismo gehiago, bai. Baina hori, gero handeetan eta horrela, leku konkretuetan, baina, Cotopaxi sumendian, ez dakit non, baina horrela etzen jentea paseatzen ikusten, ez ezer. Egiten genuen dena autobusez. Eman genituen zenbat ordu. Zenbat ordu ematen genituen autobusean, naiz eta txikia izan, errepideak eta badira nahiko kaskarrak. Orain ari dira, kriston inbertsioa egiten errepidetan, baina, gero itzuli ginenean egon zen Ekuadorren lurrikara eta inbertsio guzti hori joan zen a la mierda, ez? Baina...
Hori, baina ematen genituen ordu pila bat, autobusean. Gertatzen zena bada, autobusetan eta horrela, komunikazioak eta horrela baziren superkaskarrak. Orduan hemendik adibidez Bilbora joateko autobus zuzen batean 2 ordu ematen dituzu eta han distantzia berdina egiteko 8 ordu ematen genituen, 3 autobus desberdinetan, ez dakit zenbaten bora ematen genuen adibidez geldirik, jaitsi egin bar ginen, pasaporteak erakutsi ez dakitzen, azkenean badago desberdintasuna. Bai. Bidaiatzeko moduan ere, bai. Bai. Baina, dena autobusez, bai. Ez, gu itzule eta aste batetara izan zen Lurrikara, gu justu egon ginen tokian izan zen epizentroa, eta adibidez guk lan egiten genuen udaletxe batean, leku horretan, udaletxe batean, eta udaletxe hori jauzi egin zen dena. Bai, gurekin jarri zen kontaktua bertako jendeak eta horrela. Bertako jendea laguntza eskatzeko eta mesedez itzultzeko, alik eta laguntza gehien behar zutelako, eta hori izan zen desastre bat eta oso tristea izan zen, ze gu pentsatzen genuen nola egongo da, gu harremanetan egon izan garen jendea, ez? Behar bat da hilik egonen dira, hori pentsatzen genuen. Bai, azkenean gure asoziazioa ere, pila jarri zituen eta hasi zen jendea eramaten eta horrela, hori ura, mantak eta denetarik eramaten ja soilik medikazio artetik eta horrela, azkenean izan zen hori Lurrikara oso handia. Oso potentea, bai. Eta utzi izan zuen dena oso gaizki. Kostaldeko partean izan zen epizentroa, gu adibidez kalzetan egon ginen, eta bidali ziguten pila argazki, eta hori dena suntsituta, eta pentsatu egin genuen, eta txaboletan eta horre bizi den jentea zelan izango ditu etxetxoak. Dena suntsiturik pentsatzen dugu egonen dela, eta orduan, izan zen nahiko frustrantea, ze gu hori egon ginen 2 hilabetez, aportatu genuen gure granito txiki bat. Pentsatu izan genuen bueltatzea eta horrela, baina azkenean, lana atera zitzaigun hemen, basen kriston... Dirutza berriz ere ara joateko eta ezin genuen, ez genuen baliabiderik berriz ere itzule ahal izateko, eta hori izan zen, geratu izan zitzaigu penarik handiena. A ber, beldurra ez, baina... Zuapur bat urduri bazen. Bai, eske jendeak abisatzen zigun. Nola zaudete zuek biak elkarrekin, behar bada igual badira matxistagoak ez, 2 emakume bakarrik nola. Gero, zerbait gertatzen zaizue, eta orduan sentsazio hori, bai. Gainera, justo hori, bainoz, non hasi ginen, montañitan hasi ginen gure bidaia, gure bidai propioa, ez? Kanpaina hasi baino lehen, eta justo kanpaina hasita, enteratu egin ginen, bi gazte... 2 Argentina ere hil zituztela. Justo hor egon ginen gu, eta hori. Geratzen zaren gorputzarekin eta horrela, gu izan gintekela, ez? Bai, baina, hemen gaude. Bai, hori. Nahiko hippia, eta suposatzen da hori badela lekurik seguruena, gainera, turistikoena, azkenean, ez? Eta zaintzen dute ondo. Surfer aldetik eta horrela, joaten dira turismo asko eta horrela, baina hori, azkenean geratzen zara olako gorputz txarrarekin, bai. Ez genuen apenas harremanik egin, baina asko mugitzen ginerako lekuz, baina berez jendea irekia da, eta jendeak hitz egiten dizu. Lo que pasa que ez zigun denborarik eman... Leku toki batean lagunak egiteko horrela, azkenean egunero aldatu egiten ginen lekuz, orduan ezinezkoa zen bertako laguntxoak egiten. Bai. Bueno, kontako duzu? Ez zuk. Ez, a ber, gaian. Anekdota, ez dakit, begira guk egiten genuen lan, adibidez, hemen plaza honetan, ez, jartzen genituen mailak, eta gero behin amaitzen genuenean, jendea etortzen bazen, igual, aguretxo zaharren bat, etxetik atera ezin zena, ez, bisitatzeko, joaten ginen beren etxera, ez? Eta batean, gure jardunaldia amaituta zegoela, Maritxu eta biok geunden horizketan kontatzen, gure gauzak, eta etorri zaigun emakume bat, hori gorra zena,
eta etzekien hitz egiten, ez? Eta orduan, hasi zitzaigun, ez dakit nola, sabelean ukitzen, bueno, ez genuen ondo ulertzen. Eta zer nahiko du, Horrela egiten zuen, orduan ulertu egin genuen, beraren etxera edo beraren gurasoen etxera. Joan ginteken, eta horrela, eta orduan esan genuen, bueno, bale, bagoaz. Eta, kero, joateko, hartu genituen bi kutxa, algenuen material guztiarekin, ez geneken zera aurkituko genuenan, venga, Maritxu, guazen. Kartoizko kaxa batekin. Kartoizko kaxa batekin, eta guazen. Eta bilatu genuen txofer bat, ez? Eramango gaituzu, bale. Eta sartu ginen kotxean, eta joan ginen... Aurrera. Bueno, errepidea bukatu egin zen, eta orduan esan zigun, orain jaitsiko gara, eta bueno, hori guztiak keinoekin, algenuen bezala ulertzen genuen. Eta oian eta biok, bale, eta orduan esan zigun, venga, orain jaitsiko gara hemen, eta joango gara hortik aurrera, eta gu ez genuen esarri ikusten. Soilik, horrela, lautada, edo ez dakit zer zen, horrela, landa, edo ez dakit zer zen. Eta orduan, bakoitza bakasa batekin, ez dakitzen, bera oinutzik, eta batean, hasi ginen hori, ibiltzen, eta batean ikusten gara, hor erreka baten aurrean, eta emakumea hor oinutzek, eta esan zegoen ez, orain gurutzatu behar dugu erreka. Erreka nahiko zabala, osea, gainera. Bai. Eta nola gurutzatu behar dugu gure kutxeekin, bagarela oso torpeak biak gainera. Eta, bueno, jarri zizkigun bi egur horrela, eta lagundu zigun pasatzen, pasatu ginen izan genuen moduen, eta orain, mendia gora. Hala, pues venga, mendia gora, eta esaten genuen Maritxu eta biok, esaten genuen, baina nora goaz, gu biak bakarrik inorrez dakiela non gaude. Eta azkenean, iritsi ginen emakume aguretxo oso potxola baten etxera, hori, egurrezkoa edo bambuzko etxe bat, oilarrak, zerriak, eta hori, eta gureak ikusi nahi gintuen, ez, nahi zuen pixka eta atentzioa eta horrela, eta... Bueno, berarekin eman genuen... Ratutxo bat hitz egiten, ikusi genion, eta hori, oso anekdota polita izan zen, ze benetan oso maitagarria zen aguretxa. Eta hori. Nire ustez, Ekuador bada herrialde oso ez ezaguna, eta benetan oso aberatsa den herrialde bat da, denetarik egin dezakezu, ez dakit, abentura aldetik eta horrela, hainbat aktibitate eta horrela badaude naturan. Gero ere, hori, hondartza aldetik edo horrela, relax lekuak ere, badaude. Denetarik dagoela eta benetan pena merezi duela joatea. Justo etorri ginela bueltan, Konkistadorreko programa hasi zen Ekuadorre, ez dakitzenan zen, baina... Cotopaxi edo ez dakitzen zen. Eta ikusten ziren hori planoak eta horrela, ziren benetan kristonak, bai. Bueno, alako esperientzia bizitzea, guretzat oso garrantzitsua izan da, animatuko genieke jenteari hori olako esperientzia bizitzera, eta hori. Eta beldurrak atzean ustera, eta hori. Eta joatera, bizitzera, eta arriskatzera, eta... Eta probatzea, ez? Gero ere, badago jentea, gure taldean adibidez, gure taldean izan zen ere, mediku bat, azkenean gaizki pasagin zuela... Esperientzia gustoko izan ez zuena, baina, bueno, probatu zuen eta ikusi zuen ez, etzela bere mundua edo... Baina, benetan... Baina adibidez, animatuko jenuen. Beste batzetan pentsatzen, ez? Beste hurrengo proiektuan pentsatzen, eta berriz ere, olako esperientzia bat bizitzera. Orain nahi dugu Afrika. Afrika aldera joan nahi dugu orain. Orduan, hori, gaude, bilatzen, ze asoziazio, ere, Afrikan, frantsesa eta horrela bada... Batzutan errekisitoa da, baina... Baina hori, orain Afrikara joan nahi dugu eta betzermoz, probatzera eta beste kontinenteak konkistatzera. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.